Desde el 28 de febrero, en su familia, nadie, ni yo, ni sus hijos, ni su madre, hemos podido hablar con él. Free Pablo. Pablo libre, Free Pablo, Pablo hasta tú. Free Pablo. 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 All glacier, all is ice. This is almost 2 months ago. This is me, you see how many clothes we have. The world is so beautiful. Living in the slums has fear. You're afraid of what you're more afraid. Me está impactando más que montañas y lugares que hemos estado por ahí en sitios recónditos. Las caras, los gestos, es increíble. La vida de los niños de la calle y las niñas de la calle es durísima. Yo siempre digo, sobre todo las niñas que viven en prostitución, la más pequeña, 9 años, hasta 17 años. 9 años empiezan. 9 años. Pues ahora con las fotovoltaicas puede uno generar su propia electricidad y no tener que depender de unas infraestructuras que aquí nunca van a llegar. ¿La veis la escuela? Qué bonita está, ¿eh? Está bonita, bonita, bonita. Están ahí. Now we are in the moment that we will switch on the lights in the school. ¡Wow! Con ilusión, con ganas de tener la instalación montada. No por el sufrimiento que nos espera, sino por tenerlo ya todo hecho y que la gente lo vea también, ¿no? We were praying for solar, so it's a miracle, really. Bueno, ongi etorriak Andeloseko erromatar hirira. Dakizuenez bezala, erromatarra Europan izan dugun imperiorik zabalena izan zen. Eta noski orain dela 2100 urte inguru erromatarrak Euskal Herrira iritsi ziren ere bai. Artasoko zerkoan? Bai, nola muraia bat, hau egin zen, herrialdean, Amalagarren mendean eta hori, eta
Pues hori da, nola, muraia bat militarra, eta hemen gainera dago estrategikoki jarrita, dagoelako hemen herriaren goialdean, eta hemen daukazu panorama guztia. Behintzat nik ikusten diot simbolismo berezia plazari. Euskararen inguruan egin ditugun ekintzak urtetan zehar, askotan hemen antolatu ditugulako, eta gero udal mailan euskararloan eman diren aurrera pausuak edo, hori, plaza honetan udala den eraikin horretan eman direlako. Korrika datorrela, pauso, gelditu barik. Kariketan korrika, kariketan doa euskara. Kariketan korrika, kariketan doa mundua. Kariketan korrika. Haide, korrika, behon deigula. Berriro egin, korrika zurekin. Korrika. Euskal Herria korrika birulau gozei. Gure ritmoran korrika, gure ritmoran Korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Agertoki bezala, hasierako eguneko jaia aurkezteko, 3 egun besterik ez dira falta urtebeteko atzerapenaren ondorioz, eta giroan zirrara eta emozioa dira nagusi. Ostegunean abiatuko da 22. korrika Amurriotik eta apirilaren 10 bitartean Euskal Herria zeharkatu eta Donostian amaituko da. Hasierako eguneko aurkezpena egin dute goizean Gasteizen aurreko korrika amaitu zen toki berean, hots San Miguel Elizako balkoian. Aekaren eta korrikaren arduradunak Amurrioko udaleko ordezkariak eta hasiera eguneko zenbait protagonista izan dira bertan, osteguneko jaiaren nondik norakoak azaltzen. Aekak korrikaren ostean ere lanean jarraituko duela azpimarratu du. Egun osoko jaia prestatu dute Amurrioko eta Aiaraldeko herritarrek 22. korrikari hasiera emateko. Txupinazoak eta kale animazioak girotuko dute Amurrio eta goizean hainbat ekimenek alaituko dute eguna eguerdiaren aurretik. Plazan izango da hasiera ekitaldia 4etatik aurrera kaitina jende gidatuta eta neomak taldearen parte hartzearekin. Ondoren, mezua lekuko barruan sartuta, lehen kilometro Amurrioko Aeka euskaltegiko 6 irakasleek egingo dute. Horren arira, korrikako antolakuntzatik Amurrioko euskaltegien lana azpimarratu dute. Herrian ere, ibilbide oparo egin du eta egiten ari da Amurrioko Aekak. Ostegunean, euskaltegiaren lan horretan jarriko dugu azpimarra. Ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, usu bat larrunen, garakarto bat zerura eroritako enomenez. Ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala
Ez dago nik uste definizio konkretu bat, ez? Bertxori gauza asko izan daitezke. Zorionez gauza asko barne biltzen ditu, oso zabala da, oso agoegikorra. Eta, bueno, bai badu bertso txapelketa formatua, baina, eta baditu bere ezaugarriak, baina, bueno, nolabait irekia ere bada, ez? Berez jendea elkartzeko eta gutxi gora bera ikasleen giroa eta giro euskalduna sustatzeko. Bai, batez ere hori ikasle euskaldun bertsozale ingurune hori saretzeko aitzakia bat bada bertsori eta bueno, ondo pasatzeko eskusa. Bai, ondo pasatzeko eskusa eta bertsolari hasi berriei plaza bat aitortzeko leku eroso bat eta informal bat aitortzeko parada ere bada, beraz, bueno, nahi den guztia izan daiteke bertxori. Horrek ere zergatik asko. Bai, bertxo hori. Bai, hor interpretazio asko egon daitezke. Hartu nahi genuen asteko Gasteizeko bertxokatu ekimenari tiraka, oraindik ere animalia batekin lotu nahi genuen egitasmoa, nolabait, konstiente garelako oso ekimenantzekoa dela eta korrelazio bat gordetzeko. Bueno, gero txori eta bertso erdiko intzidentzia ortografikoa izateak lagundu zuen. Eta hori koloreak. Eta hori kolorea karteletan ikusten da adibidez. Asko erabili dugu. Horrek badu zergati bat. Ikusiko duzu. Bai, horrek badu zergati bat. Bueno, finalera doanak ikusiko du zergati hori zein den. Berez, hasi ginen, hasiera batean sortu zen Nupeko bertso eskola, zeinetan idoia den gure irakaslea. Eta horren harira egon ginen hausnartzen eta pentsatzen adibidez Gasteizen badago bertxokatu eta alakoak, baina Iruñan ez dago alakorik. Eta giroa edo eskakizun hori berez egon bazegoen. Orduan horri tiraka hasi zen pixkat. Nik gogoratzen dut halako ideia zoro eta beroaldian sortutako ideia bat bezala, gero oso forma polita hartu duena. Beraz, batean sortutako zerbait, baina, eta mimoarekin eta azkenean oso ongi atera dena, oso harrera ona izaten ari da. Hori, Jonek esan duen bezala Nupeko bertso eskola sortu zen, eta Nupeko bertso eskolan jendea oso motibaturik zegoen, eta hoiei plaza bat eskaintzea nik uste dut izan dela helburu nagusia tanteatzeko haiek nola dauden eta nola sentitzen diren, eta jende aurrean estrenatzeko. Gero bestetik ikasle giro euskaldun eta bertso zalearentzat elkargune bat osatzea ere izan da helburua, eta Iruñan bagarela eta bagaudela aldarrikatzea, ikusaraztea. Batez ere hori ere ikusaraztea, igual besterako giro batzuetan, ez? Igual taberna batean edo... ere muy informal, egin batzaile garrantzia. Hiru saiotan antolatu dugu txapelketa, 3 saio eta finala. Saio bakoitzean 3 bikote lehiatuko dira, hori bikoteka lehiatzen dira bertsolariak, eta saio bakoitzeko irabazlea pasatuko da aste hontako finalera. Eta bikoteak osatzeko alde batetik maila aldetik nibelatuak egon daitezen saiatu gara. Gero ikasle nafar guztiei luzatu zaie gonbidapena saio hauetan kantatzeko, beraz nafar bat bikote guztietan dago. Lurraldetasun aldetik oreka bat bilatzen ahalegindu gara ere bai, eta genero aldetik ere 18 parte hartzaile gaude, 9 neska eta 9 mutil. Orduan, bai saioei, bai parte hartzaileei eta bai bikotei hoien guztien arteko oreka bat ematen ahalegindu gara. Eta gero ja finala ez dago gure esku, orduan sailkatzen direnek ikusiko dugu. Hori da. Hori lehena izan zen batala zen martxoak 10ean, bestea aitzinan martxoaren 17ean,
eta, urrengoa ostea Montonen martxoaren 24ean. Eta azkenikoa izango da, Finala hundia. Finala oso espazio garrantzitsuan. Interesgarrian. Eta horregatik deitzen diogu final laba. Ostegun honetako saioa ja final handia izango da, final laba, Jonek esan duen bezala. Laban beraz, eta finalaren antolakuntza Nupeko Bertso Eskolak, Bertsorik eta Nupeko Euskara taldeak elkarlanean egindako zerbait da, beraz egun osoko egitaragua dago prestatua, eta besteak beste finalaren ondoren afari bat egingo da, DJak ere egonen dira parranda egiteko, eta hori guztiak korrika kulturarari lotuta, beraz, aski egun osoa izango da, eta animatzen zaituztegu parte hartzera bertan, mereziko du. Pandemiak eragindako egoera eta haren bilakaera dela eta Arabako Bertsozale Elkarteak 2022ko Arabako Bertsolari Txapelketa udaberrira atzeratuko zuela iragarri zuen abenduan. Izan ere, txapelketaren helburuetako batzuk betetzea zaila ikusi zuten elkartetik. Baina dagoeneko egun batzuk besterik ez dira falta eta apirilaren batean abiatuko da txapelketa Amurrion. Finala berriz Gasteizen izango da. Urte amaiera bitartean ohiko prestaketekin ibili dira, baina pandemiaren egoera ikusita eta ohiko formatuari heltzeko asmoa zutenez azkenean atzeratzea erabaki zuten. Kontua da, abendurako da dena prest genuela, eta ja azkenengo urratsa ematera gindua zela, hartu ginen pasaren aurreko gabonen esperientziagatik, oso zitekena zela txapelketan nahi genuen formatuan egin ezin izatea. Aurrikusten genuen ez zela posible izango nahi genuen bezala, eta erabaki genuen nahiago izan genuela atzeratzea, eta alzen modu ginenean edo formatu ohikoenean egitea bertso saio txapelketa bat, eta ez edozein modutan. Arabako lurralde osotik pasatzeko asmoa dute Trebiñu barne. Aurtengo egutegiak bertsolari txapelketa korrikaren hasieraren hitzorduarekin batera izatea eragin du, eta horregatik lehiaketa Amurrion hastea erabaki dute. Geografia guztia gurutzatuko dugu Trebiñu barne ere, eta oro har leku guztietan polita irutzi zitzagun ere hori Amurrion hastea, justu korrikarekin bat egiten genuenez egutegian ohartu ginen esan du Amurrioko izan da lehenengo saioa. Eta justu korrika hasi horrengo egunera hasiko dugu Arabako gure bertso abentura ere Amurrion bertan. Kulturak sekulako ostikoa jaso du pandemiaren eraginez, eta bertsolaritzan ere bereziki nabaria izan da. Musukoaren derrigorrezko erabilera izan da bertsolariek gehien igarri duten aldaketa saioetan. Izan ere, arraroa egin zaie publikoaren erantzuna ezin ikustea. Denok bezala, 2020 jasoak nuela lehenengo kolpe hori, eta bertsoak bagian askotan aretoko saioak izan da. Eta nola publikoa eserita eta egoteko formatuan, bote prontoan bazirudien ondo egokituko zen kultur jardura bat zela. Gerora ordea hortu gara musukoa kriston muga dela, batez ere bertsogintza denean bertsolari eta publikoaren arteko komunikazio lan bat. Eta ez duzunean publikoaren erantzun hori bertsolariek esaten zuten oso arrara zela. Musuko bati kantatzen, musukoz betetako plaza bati kantatzen. Hortik aurrera, egoera nintzen zuen enean, dugun guztia egiten saiatu gara, eta horren erakuleiora bera, txapelketa bera ere, gaur ikusi beharko da ere gaitegiak zeterak ematen duen, baina egoera da, dela da, eta imaginatzen dut jende asko izango duela asko esateko ere.
Eguraldi apartak lagunduta giro ederra sortu da hemen Oiartzunen, jendetza bildu da Hemenguk azokan udaberriko azokan, eta bertan 21 postu jarri dituzte bertako ekoizle zein artisauek. Eskaintza denetarikoa izan da eta horien artean ikusi ahal izan ditugu bertako txakolina, eztia, barazkiak, arrautza ekologikoak, konbutxa edota pasta freskoa esaterako. Udalak badaka estrategia bat, pixka bat elikadura burujabetza eta lehendabiziko sektorian inguruan, eta pixkat estrategia horren baitan ikusten genuen bazola behar bat herriko ekoizliak bai behaien artean saretzeko, elkar ezautzeko, utxune bat bazteolako, eta beste alde batetikan ekoizle horiek baita ere herritarrakin harremana eta komunikazioa edukitzeko, ez? Orduan hasi ginen bilera batzuk iten ekoizleakin eta tartean baita ere herritar edo kontsumitzaile batzuk egon zingukin lanian, pixkat hori nola egin genezakeen pentsatzeko. Eta hortik sortu zen Hemenguken ideia. Pixkat sare hori osatzia, Hemenguk izenare bai hortik heldu da, Hemenguk, alegia Oiartzunguk, guriak, propioak, Hemengo ekoizlik, Hemengo produktuk, bertakua, ez? Eta pixkat hori sustatze aldea hasi ginen ideiak botatzen. Eta lehendabiziko ideia edo atezena zen kontsumitzaile eta ekoizlean arteko harreman hori sustatzeko azoka bat bertzela. Ikusteko zer dagoen hemendikan, ze azkenian gauza pila badaude hemendikan, artisau pila badaude eta ez dira ezagutzen. Orduan bai ematen du aukera hori ezagutzeko eta bertakua kontsumitzeko. Eta egia da, lehendabiziko azoka proba bezala intzela, eta balorazio positiboa intzen, eta erabaki genuna zen urtaro aldaketakin azoka bat itxia, hoxe ez, harreman horiek behintzat urtean zehar momentu batzutan mantentzeko. Hau hirugarrena da eta printzipioz oso ona, gure duda genitu, minon egia esan jendia oso ondo aida erantzuten, asko saltzen eta jende asko aida hurbiltzen egia esan. Ekoizle hauek herritarrakin badute beste harreman zuzen bat, edo herriko dendetan, edo beste gune batzuk ere badaude hortako, baina azoka hau da egia esan, ekoizle guztiak elkar ikusten diala, herritarrak de ekoizle bakotxak denak elkarren segidan ikusi ditzaketela, galderakin, zer modu zaudete, eta pixka sare hori mantendu nahi dugu, ez? Ekoizlentzat batez ere lehenengo bata bestea ezagutzeko eta talde bat eta apoio bat emateko, eta ere herriarekin kontaktu bat edukitzeko egun konkretutan produktua ezagutzea eramateko, ezagutzeko, esplikatzeko ere produktua, zenean beste interakzioa dakazu zure inguramenarekin eta herriko kontsumitzaileekin, eta horrek beti asko laguntzen du azkenean ekoizleari. Eta hau, esan bezala, zerbait berria do izan du da, azoka hontan denak Oiartzunarrak dilako, denak Hemenguk dilako, eta herritarrak de hori eskertu indute, ez? Eta ikustia, ze pertsona don proiektu horren atzian, eta nik uste hori eskertu indula herritarrak, eta horregatik etortzen dela horren beste jende azokara, ikustea, erostea. Asko gustatzen zait. Herrian bizia ikusten da eta holako gauzak herria bizitzen dute, herria bizi, bai. Bizi arazi. Eta gero bertako produktuak badakigu nondi datozen, non egiten dien, eta horrek segurtasun bat ematen digu jaten dugunari buruz. Helburu orokorrak jarri genituen, esan bezala, harreman horiek sustatzia eta harreman horietatik sortu daitezken edozein ideia ateatzia, ez? Hemenguk bea izena sortu genunean logo batekin sortu genuen, eta logo hori sortzeko momentuan buruan genuen marka bat edo izatia, identifikagarria, edo dendara juten zeanin edo jakiteko hoi dela Oiartzungo Hemengo produkto bat, edo gida bat non jasoko dian Hemengo produktore guztian datuak, non eskuratu ditzakegun produktuak, informazio guztia, orduan, hau hasi besteik ez da hain, ez? Gero, ideiak asko daude, oso lanildo desberdinetakoak, eta pixkanaka hasi da. Esan bezala, harremanan hasieran gaudelako, eta guendik elkar ezautzen nahi galako, ez? Baina nik uste hori dela garrantzitsuna, ez? Jendia goguak indola, eta horrek irekitzen digu bide bat aurrea behira.
Kultur espazioak topagunea eta ekimen anitzetarako azitegia proposatzen du. Horretarako, ekoizpenean, giza eta kultur esku hartzeetan, ikerketan baita arte hezkuntzan ere kokatzen ditu bere helburuak. Bueno, pues Taskultur es un espacio gestionado por artistas de aquí, de Gasteiz, y nuestro objetivo es que todos los jueves suceda algo sobre arte contemporáneo en nuestro espacio. En el espacio de la galería ahora mismo tenemos una exposición de Miriam Isasi, que bueno, nos ha traído una parte de todo el conjunto de obra. Oraingoan Arbosa Telebista 2 proposamen artistikoa inauguratu du. Gasteizko San Antonen parantzan aurki dezakegun erakusleio berri bat hain zuzen ere. Proiektu horrek Julio Arbosa Gasteizko artistaren lanari jarraipena ematen dio. 80ko eta 90ko hamarkadetan sortzaile polifazetikoak egunero idazten zituen mezuak bere tailerreko erakusleioko telebistetan. Horietako batzuk proiektuaren lehenengo edizioak Arbosa Telebistak biltzen zituen. Arbosa erakusleio proiektu honen helburua batez ere da lehenengo parteari jarraia ematea. Hau da, lehenengo partean Arbosaren lelo eta paper originalak hartu genituen eta eguneratu genituen esaldi horiek. Oraingoan eman nahi genion bueltatxo bat eta jendeari eskatu diogu hainbat lelo edo esaldi prestatzea eta Arbosak zuen ideia hori egunaratzea. Denetarikoak. Igual, faltan botatzen dugu aktualitateari buruzko gauzak batez ere eta kontuan izanik gaurko egoera orokorrean nola dagoen. Baina, bueno, gauza simpatikoak eta desberdina daude, bai, denetarikoa. Nahi duena, gure helbide postalera bidali dezake, laboratoriozaz, horrela idatzita, @gmail.com eta ara bidali. Asuntoan ipini Arbosarako esaldia edo halako zerbait, eta ara bidali dezake bere esaldia edo leloa edo nahi duena, edo pentsamendua, edo ez da izan behar poesia bat, edo nahi duena. Inauguratu duten erakusleioan, espazioan joan den hilean antolatu zituzten errotulazio eta pentsamendu tailerretan sortu ziren mezuak ikusiko ditugu. Gainera, Taskulturek aukera ematen du edozein herritarrek proiektuan parte hartzeko bere esaldia aukeratuz. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin.